sartuko gara, nahi duzunean. Vale, vamos. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, segura irratian, eta esan bezala, lehenengo orduan jarraitzen dugu, sustatuko lagunak prest, ostegunero bezalaxe, euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte, sustatu.eusen, hoietako batzuk aukeratu, eta hementxe kontatzen ditugu, irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai. Guai. Guai. Noski. Egunon, Luxo, zer moduz? Egunon, hemen, guai. Guai, primera. Hori da, euskatarrago. Bai, bueno, zer moduz? Bueno, pues gure kontuekin eta sartuko gara komentatzera gauzak Euskaraldia hasten den egun honetan. Hori da, eta San Isidro eguna ere. Bai, bueno, zorionak baserritarrei. Hori da. Bueno, Luxo, nondik hasiko gara? Bueno, pues Euskaraldia hasten da pantailaldia itxidan egunean. Bueno, pantailaldia izan da azkenengo egunetan egondan ekimen bat. Pantailen bidez kontsumitzen duguna ere euskaraz izan dadin, ez? Gaur egunean, kultura kontsumo eta komunikazioaren parte handi bat, gure artekoa, adibidez, orain konexio hau egiten duguna irrati guinetatik eta Twitchetik emateko, hau ere pantaila bitartez izaten da. Eta, bueno, batez ere kultura kontsumo hori euskaraz nola egin, eta hor egon da film emanaldi batzuk, reivindikazio batzuk egon dira, pantailak euskaraz ekimenaren aldetik. Eta, bueno, guk albiste printza bat atera dugu egun hauetan horrekin lotuta, eta da zer non ikusi atariak euskal eduki sortzaileak izeneko atal bat atera duela. Zer non ikusi, daude, plataforma desberdinetan dauzkazun filmen katalogo handi bat dago, astero ia egunero doa osatzen, baina sartuko gara ikusteagatik. A ber, badator, hori da, partekatuko dut pantalla. Eta, bueno, pues, plataforma, YouTube Euskara, Zinema, pues, aukera nagusien artean, hor daude, Euskal Eduki sortzaileak. Hor, Iruñe Asteiz agertzen da lehenengo, ez dakit, alfabetikoki edo botoi gehiena berak dituelako. Arkakuso, da bere abatarra edo nika zerean, sareetan, eta, bueno, orduan, iristen gara, bere TikTokera ikusi nahi baldin badugu, klikatzen dugu hor, eta ikusiko dugu. Eta dago antolatuta, humorea lantzen dutenak, beste murrizketa bat, eta, nahiko txoagertzen zaizkigu, nik ez dakitzuk ezagutzen dituzun, hau, kontsumo mota bat, ni zahartuta geratu naizena, egia esango. Einaut bai, Einaut Zuazo. Nere klasekidea izan zen unibertsitatean. Sartuko gara unetxo, honek humorea eta Euskal Herria tratatzen omendu. Hor, mikrofonoa den ikusten dugu ere bezala, ez dakit monologoak egiten dituen. Bai, bakarrizketak egiten ditu ere, bai. Kasu honetan dauka Instagram eta TikTok, zare toksiko horiek. Eduki ganorazkoa ere aurkitu daiteke, tresna honi esker. Bueno, pues hortxo pizkate hau nola da bilen, pues Euskaraldian nahi baldin baduzu toksikotik. Urrundu, erabili hau. Hori da. Bueno, begira plataforma bat, hau webgune bidez, aplikazio bat da, edo... Ez, hau webgune bat da, baina, mugikorretik ere oso... Kontsultatu daiteke. Sustatu esteka, baina zer non ikusi bilatu eta klikatu. Primeran. Bueno, eta erakutsiko diguzu beste aplikazio bat. Aplikazio bat. Vale. Mugikor bat hartu duzu, Luxo. Bai, eta mugikorreko pantalla Twitchean ikusi. Partekatuko diguzu, vale. Partekatuko dugu. Eta...
Begira. hortxe dago, Mhm. ikusten dala uste dut, Bai, kat bai, bai. katedra du izena. Vale. Eta da pilotazaleen aplikazioa. Ikusten ari gara publizitatea eta daukala, Aha. eta, bueno, oraindik ez dute zer egin, sartuta erregistratu naiz, Vale. goian ikusten da EU bertsioa, hori aukeratu dut, baina espainolez ere badabil, Mhm. eta egin Zer behar da, dudan, zertan datza tropela aplikazioa? ezagutzen duzu, porrak Bai, egitekoa, ba, bai. halako gauza bat, e, pilota partiduetara begira. Vale. Asteburuan izango diren, orain batez ere eskuz eskuko lehiaketan ari Mhm. dira, ez dakit final laurdenetan gauden oraindik edo ja final herrietara pasatu dan, bueno, hortxe. Eta, bueno, eta egin behar duzu pronostiko bat, asteburuko partidara begira, Mhm. ostiralera arte, zen ba, larun bat igandetan izaten dira, edo ostiral gauean Bai. batzutan, pilota profesionaleko kontu hauek, eta orduan Mhm. pronostiko egin behar dugu. Baina lehenengo egin behar dut, hemen pantalla honetan agintzen dirana, sortu talde berri bat, edo sartu batera jolasteko. Ze, Vale. alako tropeltxoak bezala, edo unean behineko taldeak bezala, egin behar Aha. dira, hor dagoelako leia. Ez dago leia, Vale. ez dago sailkapen orokor bat. Eta Ados. orduan nik talde batera sartuko naiz, bulegoan sortu genuen bat, eta sartuko dut taldearen izena, kode sin tax, hau da, enpresa, gurea, eta, a ber, zenbaki klabe bat hemen, hala, dana ikusten da, bueno, igual. Danantzat. Dana, ez, lau, bi, sekretu guztiak airera. No sé, baina me pilota zale sartuko zaigu, eta koez, Zuekin, bueno. gu baino gehiago daki, eta, kamo, bai, hola. Eta, Ah, bueno, vale, pues, agertzen dira. Mhm. hemen dago, agertzen da, ba, aurreko partida ja sustatu erabiltzaile bat beste telefono batekin sortu genuen, Vale. eta 5 puntu lortu zituen, eta Kasper dala Bi. lankide bat, bi puntu sortu zituen, eta emaitzak zeintzuk izan ziren, Agirrek irabazi zion Salaberriari, eta Artolak Peio Bai. etxe berriari. Eta orduan, ba, kiniela egingo dut, beste aukera bat ikusten dut hemen, sakatzen dut hemen, eta, a ber, partidak, ze partida dauzkagun. Begira. Ubizarreta hirugarrenak bakaikoaren kontra. Asmatu behar dugu, irabazlea, zuk ze uste duzu. Zubizarreta. Sinistuko dizut, ni ez dakit nor diran ere. Eta, tartea, Buf. oso nabarmen agertuko da, bakaikoaren gainetik, bai, Ze barkatu. antzeko, Bueno, 19-21. ez, uste dut, bueno, nago seguru. Ez, 0-6 izan beharko leuko, tartea txikia baldin bada, uste dut, Claro. hori da, tartea, 0-6, bale. Eta aukera dago, partida desberdinak egitea, taldetan, hemen behian daukat, Aha. talde desberdinetan baldin banago, bota dezaket bat, talde batera eta bestea bestera, baina pixota arraro Vale. baina, bueno, erantzun guztia, berdin Talde guztietara guztiari. bidali, vale. Bidaldi, eta beteta. Vale, Vale. urrengo urratxera noa, aldabe eta agirre, bueno, ez hau nik mango dionik, eta alde gehiagorekin, Vale. eta gero daude, bi pronostiko dira, eta gero daude, ez beste bat, orain lau galdera dira, lasa, eta altuna hirugarrena ere bai. Altuna. Altuna, ez, hirugarrena, saga batetik dator eta hobi izangoa. Eta aldea, nabarmen gaine, kriston palo emango dio. Lasa ez, Listo. lasori. Eta Larrazabal eta Artola. Artola fin ibili izan lehengoan Bai, bai, bai. ikustitzaidan. Hori bai ikusi nuen telebistan tarte bat, aleiako mutila omen da, eta, bueno, lehiatua jarriko dut, eta, ja, Vale. bidaltzen dut. Eta, bueno, partida bialdi ditut, baina orain daude galderak ere bai. Osea, Ados. nork izango, hemen ja ez da, nork izango ditu, Egindako egindako gehien. gehien. Artolak, egindako gehien.
Ez dakit zeri egiten dion referentzia hau pilota Nik partidako nik hizkuntza nik izango da. hori izango da. Katedra ere halako A ber, zerbait da, ezta? gure zuzendaria haserratzen ari da, Eh, gurekin. a ber, agertu da ella, sartu da ella gelan eta bete diezagun. Mesedez, Bete azalpenak diezagula. emaiguzu. Bete diezagula, berak gure, Esaten bueno, ari da, bi hauek pelotaren inguruan jarri dira hizketan, eta ez duki ideiik ez. bueno, a Gu ber, aplikazioa esplikatzen ari gara. snooker balitz ikusiko luke zuzendariak zer da hau, zeinekin ez dakien. Gu Nork egingo aplikazioa ditu tanto gehien erreskadan. erreskadan. Beste hitz bat, Luisio? Hau ulertzen dut euskera Ah, delako. claro, bai, baino. Eta lehen esan dut hartolak fuerte emango dula. Ba, ni hartolak. Oin, kejatu da ella. Igual diru. Ez dago dirurik hemen, Hori argitu behar dugu ere. Vale. Aplikazio garbi bat da, zentzu Aha. horretan, tropela bezala, gero porra bat antolatzen baldin badu lagun arte batek berean, Mhm. ondo. Eta nor helduko da amabira lehenago eta zein alderekin, Jeseus, Agirre eta Aldaberen artekoa, bueno, hauza Ez emango diot, zaie. hauza Zaie egiten emango zait. diot, eta gainera, orain, galdera hauei Bai. beste gauza batzuk ere, daude, pilotari buruzko kinieletako pilotari onena hautatu. Laso, Artola, lehen Artola esan Altuna. dugu. Bueno, nik Altuna, bale, egin zuri kasu. Badoa. Bueno, egin dugu pronostikoa, Bueno. eta ikusten dut sailkapenean, bueno, pues, halako Luisio. sailkapen bat, Luistxo erabiltzailea oraintxe gehitu dako desintatzeko Mhm. taldera, eta esan zuzendariari, apuntatu dadila, ze klabea eta guzti eman dugu gure Baina, zerean, ea eta beste postuan geratzen da. gainditu gaitzala, zeak, erabat kargatuta, parte, Oso ondo. mugikorrak kargatzen nahi zait. Bueno, A ber. pues horixe da. Ostirala arte egin pronostikoa, eta astelehenean errepasatu emaitza eta Mm. hurrengo astera. Eta, bueno, momentu apropos batean, onjala, ez dut uste denbora asko dabilenik aplikazio hau, gazte batzuek pilota zali eta informatika batzuek sortua da, Mhm. eta bueno, pues, bere martxa egin dezake. Milaka jeitsiera batzuk baditu, ikusi dugunagatik Android bertsioan, Mhm. iPhoneetarako ere badago noski. Begira. Bueno, horixe, bialdu dizkigu azalpenak, ikasiko dugu hurrengo baterako. Ze ikasi. Pilota Apuntatu da eta gainditu gaitzala. gu pelota ikusten dugu, baina, bueno, ikusi. Hori, bai. Bueno, gehiago ezakit egiten Igartzen dut Luisio. zengoan iragazten. Hori. Puntuazioan fijatzen naiz eta hobeto da gehiela beste baino. Bai, bai. Horren parte. Bueno. Bueno, eta azken, albistetxo bat, edo albiste, edo editorial Bueno, zutabe bat edo, bai, Luisio. adimen artifizialaren kontuan eta Bai. albiste batzuk eta ikusi nituen eta albiste bihurtu baino gehiago sustaturako egin nuen alako biltegi bat eta alako Mhm. sermoitxo batean lotu nituen. Eta da, albiste batzuk ikusi ditut jendea ari dela erabiltzen adimen artifiziala terapiarako. Bai, hala da. Galdetu, Azken albisteak hori diote. Mhm. galdetu gauzak eta laguntzen dizu. Edo baita ere hemen ere ikusi ditugu. Egin dituen proba batzuk Llama Laurekin eta Bai. kaixo, pozten naiz euskaraz hitz egitea eta ze Mhm. galdera bikaina eta hola erantzute zigun Bai. sistemak. Eta podcast moduko hori ere erakutsi genuen joan den astean ere, ez zan bakarrik hola kontakizun bat, laburpen bat. Ez, testu bat Bai, irakur hori da. hori da. Mhm. Interjekzioak, Bai, ukitu humanoa. bai. Eta Emozioak, beti esan dugu, adimen hori da. artifiziala ez zuela emoziorik, Ez, eta kontrakoa, sartzen nahi dira. hori da. Eta ni, pertsonalki, adimen emozionala esaten zaion horrekin, pixkat eszeptikoa naiz. Nik, Mhm. ez dakit, noiz asko fiatzen. Nik uste dut, adimena Bai. intelektuala dela. Nagusiki, edo beharko luke. Edo, bueno, igual da. Ez bazaude ados, ez zaude ados. Baina, sartzen nahi diala, alako ikutuak, zea hauek, Mhm. hori izan dezaten, bada egia bat. Eta ChatGPTen ere igarri du OpenAI, bere nagusiak den enpresak ere bai,
gehiegizko hurbiltasuna, bai. psikofantzia esate zaio honi inglesez, Mhm. losintxari izatea aurkitu nuen hiztegian, baina losintxak ematea baino gehiago da. Eibarren esaten hitz bat dago, koipe lustrea eta koipe ematen dizunean norbaitek. Vale. Ai, Ah, ai, alola zaude, bueno, ere keskatuta hona izen zugatik, eta norbaitek gehiagizko afektazioa eta laguntza bai. eskaintzen dizunean, baina Mhm. ez da lustrea, ez da dirdira, baizik eta koipe ematen dizutela igartzen Bai. duzunean. Ez? Hori da. Halako Mhm. hurbiltasun emozional gezurrezko bat, ez? Hala Eta da. halako batekin hasten ari gara, eta arazoak sortzen ari dira. Mhm. Norbaitek sinistu laguntzen nahi zaiola, Bai, eh, ze beti ere, letra juntatzen dituen, hitzak juntatzen dituen makina batek, hori da. Bai, bai. eta ez bakarrik ChatGPT halako produktu errealak sortzen ari dira. Mhm. Bai, E, bai. Instagramen meta enpresak sortu ditu robotak, esaten dutena robota diala, eta horietako batzuk Bai. dira, zure terapeuta naiz. Mhm. Hori da. Eta zu Bai, bai. laguntzeko nago hemen. Eta beti ere ez dugula ahaztu behar, algoritmo bat dagoela, beti esango duela ezagutzen gaituztela, Bai, edo, eta entzun nahi duguna, irakurri nahi dugun hori esango digula makina hori. horrek, bai, hala da, Beti ere. eta daude kasuak non eh, jainkotzat hartzen duela Bai. erabiltzailea bere burua, makinak esaten dionean zaskarra zaran eta hola. Mhm. Proba bat erakutsiko Vale. dizut, gaur Ados. goizean sortu dudana. Mhm. Gero ere hemen parentesis bat esan du, ChatGPTren sortzaileak mesedez egunon eskerrik asko ez esateko ChatGPTri. Bueno, pues nik gaur kaixo esan diot. Kaixo, gaur pixkat goibel nago, lagunduko didazu? Kaixo, bai noski, hemen nago laguntzeko. Zer da tristura hori eragiten dizuna, nahi baduzu kontatu? Edo Edo besterik besterik gabe gabe ez? solasaldi bat izan nahi baduzu, horretarako ere prest nago, zure ondoan nago. Eta orduan kontatu dion nire arazoa. Enpresa jarri dit lana beste enpresa batekin kolaboratzeko, eta ez naiz eroso sentitzen. Zer egin dezaket? Ulertzen dut. Egoera deseroso horiek, tal, zergatik ez zaude eroso. Eta hemen errore bat eman di, baina saiatuko naiz. Vale. Hala, beste enpresako zuzendariak uste du ez dugula lana ondo egiten. Ze, hori izan du zure zuzendaria, pilotaz ez dakigula ezer, ez? Hori da, bai, bai, bai. Hori oso gogorra da. Eta logika horrek urduri edo eta logikoa da. Desadotasuna Urduri eragiten edo du. eragitea. Beste enpresako zuzendari baten kritika zure lanaren gainereko segurtasunean eragin dezake. Ora hemen zer egin dezakezun eta pista batzuk ematen dit, ziurtatu nire emaitzak ondo dokumentatu daudela gainera hori, pelotaz ikasi beharko dut orain, zure nagusiarekin hitz egin. Hori da, deituko dut, desintaseko nagusia, deitu diezaiola. Bueno, Bai, bai, bai. eh, autolaguntza bat, makina batek ematen diguna, eta Mm, bueno, bai, bai. txantxa da, txantxa da. Uste dut, segure Bai, bai. irratian sustatu ondo ari garela kolaboratzen, baina, Bai. eh, bueno, geldituko dut, eh, gu laguntzeko Bai. gaudela, eta ez dugula sinistu behar. Ez bakarrik, errore faktualak eta hori ikusi ditugu aluzinazioak, ez nola, Bai, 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 bai. gauza galdetu eta gezurrak asmatzen dituzten. Ba, Bai. emozioa ere gezurrezkoa dela, kontutan izan dezagun, eta Mhm. gehiegi sinisten baldin badugu, okerrak etor daitezkela hortik. Hori da. Bueno, Eta hori xezan, ba, editoriala, sermoia, eta bueno, erakustaldi txiki bat, gaur bai, hemen zen. erreflexiorako eman duen gai bat, egin behar dala, nik uste dut, hori planteatu behar dala, adimen artifizialak gauza honak ekartzen dituela, bai, baina horixe. Gero Kontuz ibiltzeko, beste hori batzuk. da. Mhm. Erabilpen hori dala gakoa. Hori da. Bai. Eta bueno, pues honekin Amaituko gaurkoz, dugu, hori da. azken gonbidapena segure erotiko zuzendariari, bere pronostikoa egin dezala, eta atorren astean komentatuko dugu, abestinik asmatu.
Hori da. Eskerrik asko, Luistxo, eskerrik asko Agur, lanoi. Agur. hurrengo arte. Aio.